2021eko martxoaren 31an, arratsaldeko 7etan, osoko bilkura ospatuko dugu hurrengo gai zerrendarekin. Onartu hala badagokio otsailaren 4ko akta, aktaren inguruan edo, zer dekozue komentatzeko edo aipatzeko. Ez. Bale, nahi baduzue bozkatzera egingo dugu. Aktaren aldeko bozkak. Aho batez onartu egiten da. Bale, bigarren puntuan, 2021eko urtarrila eta otsaileko alkatetza dekretuen berri ematea. Dekretuen inguruan edo, nahi duzue zerbait komentatzea? Bai. A ber. Dekretuen inguruen zalantza batzuk dekoz. Adibidez, urtarrilien, ez dakit zehatz ze dekretu dien, 37tik aurrera uste dut diela, agertzen die batzuk, diezela kontratuen luzapenak, ez? Da, claro, ikusten dugune da, berriz segun ze kontratu hartzen duzun, txoio badala, bizi guztirako txoio badala, ze, claro, kontratu txikixe die, badakigu legez, ez dagoela arazorik, baina dauz hor, txakurrek batziena, semaforuen mantenuena, olizuen jasotziena, kontratu horrek ez die inoiz, ez dakit, berrikusten, osea, luzatu egiten die eta kito. Eta aldiz, badauz batzuk, hiru eskaintza eskatzen dienak, eta euretatik, favorabliena, aukeratzen dan, adibidez, klimatizazioen, kalefazioen eta zeren mantenuak egiteko enpresena. Eta guk uste dugu hori dela zuzenena, ez? Ez bakarrik, ekonomikoki, bentajosoa izan leikelako, baizik eta, igual gauza barrizek urtetzen dielako, metodo barrizek gauzak egiteko, eta igual, favorablia hau be izan leikelako, ekonomikoki, ez? Hori, ez dakit, deigarri egiteako eta eskatzen dugu, hurrengoetarako mesedez, behintzat barajatzie aukera hau eta enpresa bat baino gehiago gonbidatzea. Bai, hor badakit batzuk adibidez, horietariko batzuk buruz ez dakit zeintzuk diren, horietariko batzuk, uste dut 6 hilabeterako edo dagozala aurreikusite, pentsatuz hori lizitazioa atarako dala, hurrengo hilabeteetan. Horrexegatik uste dut, urte erdi arte bakarrik, dagozala aurreikusite. Bai, bueno, baina gauza horrek oin aurreikusten dien moduen, aurrera bada aurre ikusi biko ziren, eta gure iritziz, diot. Ze gainera, idazkaritzatik, txostenetan askotan aipatzen direlako gauzak. Orduan, gauzak zuzentze aldera, nik uste dut, ondo egongo zala, hori, eta gainera garbi jau be ikusten dugu. Horretan hori. Gero, zalantza bat, 47 urtarrileko 47. dekretue, da, ibilgailu elektrikoen, adjudikazioa ero lote baten adjudikazioa. Da zalantzia da, ez dugu, osea, aurre liozue da dekretu bera, eta ez dakigu dan, aurretik desierto gelditu zan lotiena, ero beste lotia. Hori da galderia bakarrik. Buruz ez dakit ipiniko eta ber pantailan erantzuteko gai nazen, da bestelan begiratuko dugu, A ber, urtarrilekuan dinozu, Josu? Bai, 47garrena, bai. Hau suposatzen da dala esleitutakoa, eh? Osea, lehenengo lotie. Bai, hori da. Esleitutakoa desierto gelditu dana atara behar da berriro. Hori da. Ez que momentu batzutan lote bi aipatzen die, beste batzutan da horregatik jaleu, eh? Ez da besterik. Bai. Vale, a ver. Oin, otsaileko dekretuetara pasaute. Adibidez, bigarren dekretue, dala parkiek eta ez dakit zelan esan, txintxaunek eta horrek makinak eta dauzenak, desinfektatzeko adjudikazioa. Bai. Eta hor, txostenien agertzen da, ba, lehenengotan baja temeraria bat egon, osea, euela eta orduen aztertu ingo zala. Eta oin, ba, apur bat aztertu ondoren edo enpresiai azalpenak eskatu eta gero ikusten da, ba ondo dauela. Gustatuko jakun jakitea ia zelan, justifikau dan, baja hau. Esan nahi dut, ba, igual, zeleke, ba, euren etekinetatik, murriztu dabela, ero, ez dakit. Bale, hori kontsultatuko dugu, jakingo dugu, a ber, ze erantzun emon dabien, eh? Ni be ez dakit, zehatz mehatz ze azalpen emon dabien hori nolabait, ba, bueno, justifikatako edo, eh? Baina, bueno, hori galdetuko dugu, eh? Felixek bestelan ez luke, zerik bideratuko, azalpena egon behar da. Vale. Vale. Gero, 14garrena, otsaileko dekretuetan 14garrena, bai, da, hor, aldundizaz, hitzartutako posta zerbitzua gestionatzeko dekretua da. Osea, da luzapen bat, urte birako luzapen bat. Eta die 57.400 euro. Orduen, Bai, 14garrena. Bai. Bai, berez luzapena ez litzake izango, izango litzateke lehenengo aldia atxikitzen garena posta zerbitzuaren kontrataziora, eh? Aldundiko kontratazio zentralera, kasu honetan. Aurretik zenbat ordaintzen dan badakigu, jakin leike? Ez que, claro, iruditzen jaku dirutza bat, baina ez dakigu, aurrezki dagoen edo ez. Nik buruz ezin dutzuet esan, datu hori orain momentu honetan, baina bueno, hori ere kontrastatuko dugu. Jakiteko, ba, zenbateko preziotan ibili garen oin artean, eh? Hau da ezartzen dana. Bai, bai, jakitie gustuko, eh? Berek egiten daben balorazioaren arabera. Bai. Vale. Vale. Hogeita bostgarrenien, otsaileko hogeita bosgarren dekretuen, etxez etxeko zerbitzuena, hor aipatzen dau, txosten bat. Ekonomia garapen saileko teknikariaren txostena. Aipatzen da hogeita bosgarren dekretuen. 25. Bai. Bai. Bueno, gustoko jakula txosten hori ikusti, eh? Vale. Eta gero ia teknikari hori nor dan? Gizarte ekonomia garapen saileko teknikaria jartzen dau eta Ah, bueno, hori zera, momentu honetan, Hodei izango litzateke. Bale, ba, txostena ikustie gustoko jakun. Vale. 26. Hurrengue da lanpoltzen Bai, hori, zerrenda, bai. 26. Da, galderia da, claro, hau, prozesu hau da, ba, OPE bat egiten moduen, ez? Eta berez bakantiek badauz, zergatik ez da OPE bat egiten plaza horrek betetzeko? Ez? Prozesua oso antzerakoa da, edo bardina ez esatearren? Ba, lehenengo balorazioa daukagulako tartian, eta balorazio prozesu guztia bukatu beharko genuke, ba, OPEak atara aurretik. Hori da pixkat, ba, aurreikusi izan helburua lehenengo eta behin hori, ba, asebetetzea gaur egungo, ba, bueno, brigadako behar izan horiek, ez da, ba, ordezkapen behar izan horiek. Eta gerora, ba, bueno, ba, egia da hori, ba, balorazioa daukagula tartean, eta horrek, ba, bueno, ba, emango digula beste errealitate bat, eta errealitate horren arabera, ba, bueno, ba, interinitatean egon daitezkeen, postu horiek, ba, bueno, ba, baloratu beharko dugu ze epealditan, ba, atara. Baina behin ja brigadako, ba, talde osoa, ba, ganoraz egituratuta gelditzen den, momentuan. Bale. Orduen, ulertu ahal da, zure erantzunaz, balorazioaz amaituta gero, udaleko langileren bat brigadara pasauko dala? Zelan udaleko langileren bat, Diot, beste posturen baten dauen langile bat, Ez, hor komentatu izan dugu, Josu dagozala, ukitxu batzuk brigadako biharkinen artean, ba, gaur egun Bai, hori bai. Bestelako lanpostu batzutan dagozalako, eta nahi gendula, ba, danak, ba, nolabait, figura berdinean, postu berdinean batzea, ez da. Hori da horretara, joan naz, eh? Bai. Eta, bueno, da, komentario bat, baina deigarriz jaite jaku, 10 dekretu dauz, 35etik aurrera, ba, udal laguntzak eskatzen dabezenak. Ez bagara erratzen, orain arte apenas, erabiltzen zan laguntza bat zan, eta oin kasualidadez ero ez, mankomunitatean sartu eta gero, bapatien, ba, 10 eskari dauz, 10 horretatik 8 onartu egiten dira, eta ba, gustatuko jakun, hau zer dala eta pasatu dan jakitie, edo, eta azalpentxo bat. Ez, gogoratzen zari ez lan, zerean, bueno, bizi berriz, planean, COVID planean, ba, aurreikusi gendun, dirutxo bat, ba, zera, ekipamentu informatikoen behar izan eduki izan familiziei, ba, laguntzatxo bat, emateko. Eta uste dut, dekretu horiek direla gai horren ingurukoak. Eta planteatu izan zana zan, ba, bueno, ba, udal laguntzek, araudian jasotze biezen ez be hezkuntza gastuatiko, ba, laguntzak eman ahal zirela, ba, hor kokatzea, eta ez araudi berri bat ataratzea, ba, pixkat prozedura nolabait, ba, arintzearren edo ja, ba, bueno, ba, ja marko bat geneukanez, ba, hori ahalbidetzeko. Orduan, uste dut horrek guztiak direla, ba, arlo horretakoak, Ez, bestelako, behar izan batzuk, Eta igual, dekretuen bertan, ze claro, dekretuen bertan agertu ahalko zan, ez? Aipamenen bat, ez dakit, Bai. aklaratorio moduen, ez dakit. Bai, igual hori, ba, komenigarrixe edo litzateke zehaztea. Bale, ba, printzipioz, ez daukagu gehiago dekretuekin. Bai. Bale. Nik dut, barkatu, hirugarren, puntuan. Bale, onartu hala badagokio, 1/2021 zenbakidun aurreko ekitaldiko gastuen onarpena. Honek pasatu genduzan batzordetik, hauek dire, urtea zarratzen denean kontabilidadean, epetik kanpo heltzen diren fakturak, eta azkenengo urteetan martxan edo jarri dugun bezala, legeak agintzen duenaren arabera, extrajudizialtzat jotzen dire, eta hauen nolabaiteko onarpena beharko litzateke ordainketa egin ahal izateko. Orduan, zeozer aipatzeko dekozue edo nahi duzu zeozer aipatzea gai honen inguruan, bestelan, bozkatzera egingo dugu. Ez, gu, printzipioz, faktura erreala badie, ordaindu biko die, eta kitto, ez dugu ezagutzen fakturak eta lanak be, holan ikusite, baina, suposatzen dugu realak izango direla eta ordaindu biko die. Ba. Bale, fakturak onartzearen aldeko bozkak? 7. Bale, abstentzioak? 3. Barkatu, David, ez dizut ikusi, no te he visto la votación. ¿Has votado a favor? Sí, a favor. Perdón. Vale, orduan 8, barkatu, 8 alde eta 3 abstentzio. Gehiengo osoz onartu egiten da. Vale. Vale, partekatuko dut hurrengoa. Vale, laugarren puntuan, hor, ikusten duzue dagoela, erderaz errakuntza bada, bai ordenean, berdina izango litzateke, onartu hala badagokio, 2/2021eko zenbakidun aurreko ekitaldiko gastuen onarpena izango litzateke, bale? Orduan, hor be, batzordetik pasa genuen faktura bakarra litzateke. A ber, ondo doan, barkatu, hemen 302,50 eurokoa, honekin, gauza bera litzateke. Bai. Nik hemen bai, galdera tonto bat egingo dit igual, baina zergatik ez doia bestiekin batera hau? Ba, ziurrenik beranduago heldu dalako. Da oinoko agian heldu daiteke besteren bat, Ze batzutan, hirugarrenek edo hori euren kontabilidadean atzerapena daukie, edo eduki dabie igual hor faktura, erdi galdute, eta edo tramitatu gabe, eta helduko da igual besteren bat. Vale. Fakturaren onarpenaren aldeko bozkak. 8. Vale. Da, abstentzioak. 3, gehiengo osoz onartu egiten da. Vale. Vale, bosgarren puntuan, 2020ko aurrekontu kitapenaren kontu ematea. Eta, hemen, laburpentxo bat egingo dut. Batzordean be komentatu genduzan, pixkate zehaztapenak. Orotara hor ikusten duzue, diru zaintzako berakin guztira, 2.581.000 euro ingurukoa dala. Horri berez, kendu beharko litzaioke, kobragaitzak diren saldoak edo, eta, kobragaitzak diren saldo horiek 419.000 eurokoak dire. Aurreko ekitalditan, beti badakizue kokatu izan garela 300.000, 315.000 euroko kobragaitzetan, Eta aurtengoan gehitzen da, ba, bueno, ba, berriz SUSA likidatzen dalako, eta bueno, ba, berriz SUSAn dagozan saldo kobragaitz horiek, ba, atxikitzen direlako udal aurrekontuan ere. Eta hor, ba, lirateke, ba, alokairuengatiko, ba, egon diren zera zorrak, ezta. Beraz, ba, hori, aurten, ba, gehitu egiten da kopuru horretara arte. 419.000 euro inguru horietara arte. Gero, hurrengo kontzeptua litzateke, ba, bueno, finantzak eta lotua duten partidak edo, eta hor lirateke, ba, diru laguntzak, aipatu genuen, ba, hor batez be, diru laguntzarik potoloena dala, OCAzen gotita, bidea, berritzeko aldundiaren laguntza, ia 400.000 eurokoa dala, eta gero, ba, 75.000 euro horiek, ba, bestelako laguntza batzutan. Orduan, bueno, hori ere nolabait, ba, deskontatu egin beharko litzateke, diru zaintzeko, guztirako gerakin horretatik, eta, irtetzen zaigu, ba, gastu orokorretarako diru zaintzako gerakina, bale? 1.686.000 eurokoa. Hemen, kontua da, ba, berez, azkenengo bi horiek, batu beharko liratekeela, bale? Zertarako, ba, gero, atara ahal izateko, benetan, erabilgarri zenbateko gerakina gelditzen zaigun, bale? Biak batuta, irtetzen zaizkigu 2.161.000 euro, eh? Eta berago baldin bagoaz, ba, daukogu, ba, txosten honetan jasotzen den, ba, atxikitu daitezkeen, kredituen zenbatekoak, bale? Eta, bueno, ba, kreditu horiek dira 824.000 eurokoak, bale? Berez hauek dire, ba, konpromisoren bat deukienak aurreko urtearekin. Orduan, ba, bueno, hauek, ia ehuneko ehunean, baten bat igual findu leike, baina ia derrigorrezkoak, lirateke, ba, inkorporatzea. Orduan, ba, bueno, esan bezala, 2.161.000 euro horiei kentzen badizkiegu 824.000 euro, ba, gerakin erabilgarria kokatuko litzateke, ba, 1.300.000 euro ingurutan, eh? Hori litzateke, zera, gerakin, garbia edo, nolabait, esatiarren. Gerakinaren nondik norakoak eta, bueno, aurreko urteko, ekitaldiko nondik norakoak, ba, bueno, guztiok dakigu, ba, COVIDaren eraginez, ba, bueno, ba, ez dala izan urte arrunt bat, eta, bueno, hori ja uztailean, ekaina uztailean, ba, argi gelditu zitzaigun, ba, udal kutxaren, gutxipen, potoloarekin, eta hor, ba, onartu behar izan genuen nolabaiteko, ez erabilgarritasuna, hainbat, partidetan, ajustatzeko aurrekontua, ba, diru sarreren gutxipen horretara, ezta. Eta, bueno, ba, esan bezala, bueno, urtea ez da bape arrunta izan, eta, bueno, aurreikusitako, uztailean aurreikusitako, diru sarrerak, ba, bueno, bete egin dire, nahiko ondo joan gara, ba, aurreikuspen, horiekaz, eta, bueno, horrek nolabait, ba, onura ekarri dozku, ezta? Eta gero bestetik, ba, orduan aurreikusitako gastuak, ba, bete dira, baina, logikoki, ba, ez beste urte batzutako exekuzio mailan, eh? Eta horrek ere, logikoki, ba, ekartzen du, ba, gerakinaren handitze hau, eh? Orduan, bueno, alde bi horiek, dire, alde batetik, ba, bueno, ba, diru sarrerak ez direla joan hain txarto, eta bestetik, ba, bueno, logikoki, ba, hainbat, gai ez direlako, ba, exekutatu. Eta orokorrean, ba, hori. Hori litzateke, eta ba, bueno, lehen aipatu duguna, ba, Basusaren likidazio kitapena, eta hor esan bezala, ba, nolabait jasotzen ditugu, ba, aipatu ditugun kobragaitzak diren zera horiek, diru horiek, gero bestetik, ba, 6 etxe bizitza jasotzen ditugu, 6 etxe bizitza horietatik, 3k daukie hipoteka, eta bueno, jasoko genuke orotarako 154.000 euroko, ba, bueno, nolabaiteko zorra, ezta? Ba, hiru entitate, bueno, bi entitaterekin, bi kreditu Kutxabankekin eta bat, CaixaBankekin. Hirurak etxe bizitzen erosketatik, eratorritakoak. Eta, bueno, ba, labur bilduta, ba hori litzateke. Ez dakit, aipamenik edo egitea nahi duzuen. Bai, Barkatu, lehenengo galdera bat, zenbateko diez hipotekak? Gero ia Josu. Buruz, ez dakit esaten hipotekak zenbatekoak diren, baina suposatzen dugu 120 piku mila euroko hipotekak izango zirala, ze gehienak ziran bi logeletako etxe bizitzak, eta bueno, ba, baia amortizatzen joan gara, zorra, eta hor txostenean daukozue uste dut direla Kutxabankekin 70 piku mila eurotako bi, eta, CaixaBankekin gelditzen zaigu bat bakarra 20 piku mila eurotan uste dut. Orotara hiruren artean 154.000 euro. Ez, bueno, nik, puntu honetan gauza handirik esateko ez, esan duzu laburbildu eta bai, ze 354 orduko orrialdeko txosten bada. Egia esan guk iritzi handirik ez daukagu, ze denborarik ez dugu egin hau dena aztertzeko, hau denboraz aztertu bida. Eta, bueno, ba, batzordien eskatu genuen denboria, eta esan zinduen, ba, urtien zier, azalpenak emango dozuezela, nahiz eta hurrengo egunien behin betiko onartu izen zan, baina, bueno, ba, ba, bale, ba, ba, galdetuko dugu galderak, sortzen dien heinean. Baina momentuen ez daukagu iritzirik. Ez dugulako denborarik eukin, ez? Ez barik. Ba, ez hurrengo batzordean, ba, zalantzarik edo baldin badaukozue lasai asko, ba, aztertuko dugu, baina nahi duzuena edo nahi duzuen atala edo dana dalakoa. Vale. Ba, besterik ez badago hurrengo puntura pasatuko gara. Bale, seigarren puntuan daukagu 2020ko laugarren hiruhilabetekoaren, ordainketa, epearen berri ematea. Eta, bueno, hori batzordean be, komentau gendun, ba, bueno, 4,52koa litzakela, aurreko, fakturak aurkezteko hilabetea kontutan izan da, ba, bueno, 14,52, baina berez, ordainketa epealdian sartuta, ba, 4,52. Vale. Vale, eta gero zazpigarren puntuan, ba, daukagu bat, 2021 zenbakidun, ba, lanpostuen zerrenda aldaketaren onarpena, eta, bueno, hori be batzordean, ba, pixkat komentatu genuen, ez da, batez ere, ba, egokitzapen batzuk, ikusten ziralako, eta lehen aipatu dugu, ez da, tarteko hauek zeuden, baina, bueno, balorazioan esan bezala, ba, bestelako batzuk be, urtengo dire, eta aprobetxatzearren, ba, bueno, ba, planteatzen den lehenengo aldaketa, ba, litzateke mantenuko langilea, 26. Postua, ba, bihurtzea askotariko eginkizunetarako langile moduan, eta aprobetxatuz, ba, bueno, lan poltsa, ba, sortu dala bateratua, profil berdintsuekaz, ba, kasu honetan mantendu langile hori, ba, askotariko eginkizunetako langile bihurtzea, hori bata. Gaur egun, bueno, postu horrek, ba, bueno, badakizue, ba, bideratzen ditula, ba, depositoko lanak, kiroldegiko mantenuak, eta abar, bale? Orduan, bueno, berez, askotariko eginkizunak betetzen ditu, eta da, bueno, ba, izaera hori izan beharko leuke. Beste kontu bada, gero, ba, edozein bihurgini, ba, eskatzea, edo depositora joatea, edo mantenu lanak egitera joatea kiroldegira, edo beste lekun batera, bale? Gero, hurrengo aldaketak, a ber, litzateke, bueno, logikoki amortizatu egin behar da plaza hori, berria sortzeko, hori da planteamentua, sortuko litzateke berria, askotariko eginkizunetako langilea, eta gero hurrengo aldaketak, 18 eta 31. Postuetan, egongo lirateke, eta hor, ba, esan bezala, bederatzigarren, danak, ba, bueno, hor, C bian kokatuko, litzatekez, bale? C2 kategorian kokatuko litzatekez bi horiek. Eta azkenengoa, ba, hizkuntza eskakizunari dagokio, eta bueno, ba, hor, ba, egoan, lanpostu bat, ba, hizkuntza eskakizun desberdin batekin, eta bueno, ba, danak, maila berean, kokatziagarren, ba, hori litzateke azkenengo aldaketa, bale? 31garrenean, eh? Eta bueno, ba, batetik bira pasatuko litzateke hizkuntza, eskakizun hori. Eta bueno, honegaz, ba, uste dugu be, lan poltsaren eraginkortasuna be, ba, hobetu egiten dala, brigadako bihurginen, ba, postuen horien oreka ere hobetu egiten dala, eta bueno, aurrera pauso bat, litzatekeela, ba, lehen komentatu dugunari, ba, bide emateko, ezta? Ez dakit, zeozer komentatzea nahi duzuen edo honen harira. Vale. Bueno, ba, Bai, barkatu, bai, bai. Ez, guk, honen arire, bai, ados gaudezela, ez? Lan bardinei, eskaera bardinek, baldintza bardinek, eta soldata bardinek. Bai, ados gauz. Baina, honen arire be ikusten dugu, desberdintasun horrek, etorriko diela udaletxeen gero eta gehiago. Honako gauzak dakarz, desberdintasun horrek areagotu egiten die, adibidez, subkontratazioa dauenien. Tamalez. Vale. Vale, ba, bozkatzera egingo dugu. Eta barkatu horrela, Carmenek eskua altxatu deko, Carmen Marcok. Barkatu, Carmen. Ez naz konturatu. Bai, Carmen. No, la verdad es que no tengo ninguna duda. Es que quería dar las gracias porque los informes están en euskera y en castellano. Quiero dar las gracias al técnico correspondiente. Vale, oso ondo. Vale, ba, lanpostuen zerrendaren aldaketaren onarpenaren aldeko bozkak. Aho batez onartu egiten da. Vale, ba, zortzigarren puntua, ba, bueno, irakurri duzue, guztiok, txostentxoa, ba, bueno, ba, Iratzek laga egiten dozku, eta, bueno, karguari, ba, ba, uko egiten dio eta da, bueno, berri ematea, ba, dagokigu, ezta. Eta, bueno, ba, bizitza batzutan horrelakoa izaten da, eta bueno, gure taldetik, ba, logikoki penaz, baina, bueno, ba, ibilbide berri baten, ba, beti hasten garenean, ba, bueno, ba, zorte ona opatzea zuri, Iratze, eta bueno, ba, eskerrik asko, gure artean, egotearren, tarte honetan. Eta, bueno, ba, ikusi duzue. Nik ez daukat gauza askorik esateko, eh? Ba, hori esan dauena hor lanek, eta ez dakit entzuten dan. Entzuten da? Bai. Sin más, ez daukat ezer ez esateko horren harira, osea que. Lasai. Ez da, bueno, ikusi baduzue txostenean, ba, prozedimentalki, ba, jarraitu da pixkate, ba, bueno, ba, eskatzen, deneakin, eta bueno, ba, zerrenda, pixka gure zerrenda jarraitute, ba, Ainhoa Larrañaga litzateke, ba, baiezkoa ematen duena, ba, kargu berria hartzeko. Hori Garaineri kontsultatu genion, ba, pixkat epealdiak eta zeintzuk liratekeen, eta bueno, badirudi, ba, Ainhoaren oniritzia bidali behar dala Madrilgo, zera, Junta Zentralera edo, eta handik, bidali behar digute oniritzia, zinegotzi berriaren kredentzialekaz, eta hori izango litzateke momentua, ba, bilkuratik, ba, hurrengo bilkuratik, posible bada, ez dakigu ze epetan erantzungo duten Madrildik, ba, Ainhoak, kargua hartzeko. Hori aurreikusten da, hilabete pasatxo, ba, izango dala, ziurrenik. Ze ez dire ibiltzen oso arin. Baina, bueno, ba, bueno, itxaron beharko dugu, ba, Ainhoaren kargu hartzera. Bale. Bai, guk honen harire zalantza pare bat. Lehenengo, erabakite dau nok, osea, Iratxen kargu, ardurak, nok hartuko dabezan, esango dut, antolakuntzako, buru nor izango dan, eta Iratxek hartu ban informatikako ardura, ero oso abile horretan, baina informatikaz, hartu neuken, gai baten ardura. Ez dakigu hori, erabakite deko zuen ero ondino ez? Ez, gauza batzuk fintzeke daude, baina bai, buru berez Ainhoa litzateke, eta bueno, ba, esan duguna. Ba, agian arlotxoren bat, ba, bueno, ba, zehaztu beharko genuke, baina bai, burua berez, bera aurreikusten dugu izatea. Bale, ba, guk besterik ez, guk, ba, guk aurrerantzien Iratxi, ba, zorte ona opa dauzagu. Ezer txarrik ez, behintzat. Eskerrik asko. Danon partetik, Iratxe. Bai, Ondo bai. joan, zoazen, edo geratzen zaren lekura. Eskerrik asko, bai. Bai, Carmen, Marco, altxatute daukozu eskua. Pues nada, decirte que sí. A ver, quería decirte que suerte en tu nueva andadura y ha sido un placer haberte tenido aquí. Gracias, gracias. Mucha suerte, Iratxe. Gracias, eskerrik asko a todos. Vale, ba hurrengo zerera pasatuko gara, azkenengo, puntura, uste dut. A ber, bederatzigarren, puntuan, galdezkeak. Bai. Zer daukozue aipatzeko? Bai, guk, gauzatxo batzuk. Bueno, ja pasatu da urtebete COVIDaren historia honaz hasi ginela eta, Eta jarraitzen dugu enplegu planaren zirriborroen zain. Bai, esan gendun aurreko zera, batzordien apirilean edukiko gendula, nik onartu neban, azkenengo atzerapenak direla eta, ba, bueno, ibili garelako zentratuta, ba, kitapenean eta bestelako gai batzutan, eta bueno, ba, Sabateri komentatu notzan hori apirilean bai edukiko duguzala, ba, hor pendiente gelditu ziren hainbat gai, lau gai komentatu zituen Sabatek, eta konpromisoa hori izan edo behintzat konpromiso hori hartu genuen. Hor bai ikusten dugulako, ba, epealdi horretan bai bermatu ahal izango ditugula, ba, gai horiek, ba, zuei helarazteko eta prest izateko. Apirilean zehar. Bai, hori da. Jasoko dugu. Enplegu planaren zirriborrua, Organigrama berriz Organigrama ziurrenik ja seian, hori botatzeko moduan ziurrenik egongo gara, bale? Bale, eta gero txosten batzuk eskatuta dekoguz, informazioaz, ba, komunikazioen inguruen, irudize, horrek be gustoko jakuzen jasoti. Bai, lau gai ziran, apuntatuta ditut. Da, aipatu dituzun horrek hirurak badira. Bale, beste gauza bat lehengoen bai, batzordien komentau zan, Sarrimendin egoeria, ba, penagarri pintxe gabe, ez dakit penagarri dan, edo, ba, mendize txikitute dauela, hori, ba, bueno, ba, edozeinek ikusilik ez. Bueno, pistak eta egize da konpontzen ibili dela, gure ustez berandu, ze igual, oinen jabena, dala harrize bota bidietan, aurretik egin izen ezkero, ba igual ez zien hainbeste apurtuko bidiek. Baina, bueno, ba, oin bota da, Ba, hori egin jabe, baina albo bidiek, bide txikizek eta apurtuta gelditu dienak ez dakigu noen, adibidez ez bai dauz. Osea, inguru batzuk dauz, han San Cristobal txiki pareko bordie daben inguru guztiz eta baina dau ziero txikitute, baina txikitute. Ez dakit, han, egin jabe leku batzuk itxi dabe, ze Normalien hori komentau gendun, ez da, ba, barne pistak eta ramalak eta, ba, izaten dire, ba, jabeenak, ez da. Eta Ja, baina, bueno, baina badakigu danok nork txiki, nork apurtu dabezan, nork itxi dabezan hola, eh, esango dut. Ez, ba, pena bat iruditzakula eta ba, hemen, konstantzia gelditu daiten. Bai, danoi iruditzen jaku pena bat eta bueno, gogo esan gendun, ahaleginduko ginela be, oin zuk esan duzun moduan, txirtea eta bota gabe, baina, ba, bueno, guk uste dugu hobetu eta findu leikezeela, bideok, eta batez ere logikoki printzipala, eta bueno, horrekin jarraituko dugu, ba, pixkat ingurua eta, ba, ahalik eta hobetoen, gelditu daiten, Oraindik ziurrenik ez bakarrik, zera, red elektrikaren gaiagatik, ba, bueno, banda marroiagatik, eta ez bakarrik ere eremu horretan, ba, herriko beste leku batzutan ere, ba, jarraituko dugu ikusten, ba, pinuak ataratzen, hainbat, eta hainbat, ba, zera, bi ergin eta kamioi. Orduan, ba, epealdi baten ziurrenik egia da bajatuta dagola ja, ba, bueno, komentatu digutenaren harira, bajatuta dagola pixkat, aprobetxamentu forestala, banda marroia sartu aurretiko, ba, neurrietara orekatzen ari dala pixkat sektorea, eta, bueno, ba, espero horrela izatea. Ze, bueno, orain artean ikusi izan duguna, 2018, hemeretzi eta hogei, ba, izan dire 3 urte, ba, nahiko gordinak, arlo horretan. Gero, bueno, esatie, ba, hori, ba, dauen gerakinaz, gerakin garbize, ikusite, ba, ez dakit, ba, igual guk, bere momentuen proposatutako, gairen bat, ba, oin, landu leikela, jorratu leikela, ez dakit, ba, Komentau gendun enplegu sortzeko zerak bitzie, kooperaziñorako diru gehitxua pintie, liburutegireko plangintza bat sortzie, pentsiodunei laguntzie, kulturetxeko aulkiziek aldatzie, ez dakit, planteatzen dozuen guk proposatutako zer betetzie. A ber, esan gendun, gauza batzuk, logikoki enplegu plana hori aipatu gendun, gure proposamena izan zen eta konpromesoa zan gerakinetik ataratzea 50.000 euro horiek eta txikitzea berriro be aurrekontuan, hori logikoki bermatuko genduk eta gainontzekoak joango gara ajustatzen. Egia da, guk, esan izan ditugula ikusten genduzan, behar izanak, zeintzuk lirateken 2021garren urtera begira, nagusien, udal zentro berria, hilerria, eta bi proiektu horiekaz, proiektu potentea direnak, ia ziurrenik milioi bat euro, joango zaizkigu. Gero daukagu, zera komun publikoena ere, batzorderen baten be komentatu izan dugu, behintzat gutxienez komun publiko bat aurtengoan bai pintea, gelditzen da, auzoetan, auzo bus horien, gaia ere, zera atxikitzea, eta hortik, aurrera, egia esan, geldituko litzatekena, gitxitxo litzatekela, baina bai, inbertsioren batzuk egiteko, konpromesua ziurrenik hartu genezake. Eta nahi baduzue, geldi gaitezke eta komentatutako horiek, baloratu ganoraz ekonomikoki, eta moten badozku margena, bai, batzuk aurrera botako dugu. Beste batzuk igual bestelako hausnarketak beharko dituzte, komentatu genuen moduan, liburutegiarena eta, guk ez genuen ikusten horren beste diru atxikipena, baizik eta, antolaketa berri bat, baina, antolaketa berri horren inguruan ere hitz egin genezake. Eta horren harira, antolaketa berria adostu ostien, diru atxikipen berri bat beharko balitz, perfecto. Horrek, zerok, hitz egingo dugu. Guk horiexek, ikusten dugu, beste hainbat proiektu zuek bezala ziurrenik edukiko dozuezenak, baina, egia da, bi proiektu potente horiekaz, diru nahikotxo, joango zaigula. Tartean, ahaleginak egingo dugu, bestelakoak, sartzen ere. Bai, ez, guk batez be, deigarri ziteaku, eta hori eredu desberdinak, eta egize da, konprometitu dauela, gerakin horretan gastu batzuk, ja esan duzula, eta, bale, ondo, baina deigarri egiten da, batez be, gauezan egoeran egonda udalako lako gerakin bat eukitie. Osea, jente bat oso txarra pastan dabil. Eta udala, bueno, ez dugu uste aurrezteko momentu, danik, eta barik. Oso ondo. Vale. Galderatxo bat, Bai. Horrela. Gastuak aipatu duzu, hilerrikoa eta nagusien, egoitza berritzea, ero. Horrek suposatzen diru laguntza jasoko dutela, ezta? Gutxienez batak edo besteak edo biak, ez? Batak bakarrik, aurreikusten dugu hori urteroko azpiegituretako diru laguntza dalako, eta berez 30.000 euro lirateke. 30.000 gehi agian pixkatxo bat gehitxua, ze beti egiten dute nolabaiteko kitapena, ja diru laguntza, bueno, diru laguntzak eskatzen direnean, ez da, esleitzen direnean, ikusten bada soberakin bat gelditzen dala, txikitzen gaituzte, edo digute, barkatu, diru pixka gehitxua. Aurreko urtean uste dut, berrogeita piku mila eurora arte. Hori izan zan jaso genduna azpiegituretan. Eta aurten gehien jota, aurre ikusten dugu hori jasotzea. Hori hilerriaren, kasuan. Bestean, nagusien, zentroan ez dago momentu honetan diru laguntza oinarririk, ez horrelakorik. Beste kontu bada, atarako balitz edo aukera egongo balitz, ez da, logikoki aurkeztuko ginake horretara, diru iturri berriak lortzeko. Bai. Bai, Carmen. Sobre ello, si es por centro diurno, ¿tampoco hay subvenciones? Ez, momentuz dakigula ez dago diru laguntzarik. Azkenean udal konpetentzi bat da, eguneko arreta zerbitzua jartzearena mendekotasun urria dutenentzako, eta bueno, ba, udal konpetentzialez, ba, ez badute oinarri berezirik ataratzen aldunditik edo kasuan kasu jaurlaritzatik, edo agian Europako funtsetatik ere, ba, horrek gauza begiratu beharko gendukez, eh? Batez be hori Europako funtsetatik, zozer eratorri ahal bada, ba, arlo horretara. Orain artean behintzat, ez daukagu horren berririk, eta Europako funtsak eta hemendik epealdi laburrera apirilean zehar badirudi argitzen joango direla, eta Espainiako gobernuak ja zehaztapenak ezarriko ditula, pixkate ze linea gutxi gora behera, badakizkigu zeintzuk diren, baina ez daukagu oinarrien berririk, ez dakigu ze exigentzia eskatuko diguten. Ziurrenik hori bai aurreratu digute, segidan, martxan ipinteko proiektuak direla, eta arin exekutatzekoak eta likidatzekoak. Ze badirudi Europatik, exigentzia hori, ezarri dutela. Hori da daukagun berri bakarra. Ni pixka galdu egin naz. A ber, nik ez dut ulertu momentu baten bez, momentuz behintzat, hor planteatzen dana, nagusien egoitzan planteatzen dana eguneko arreta zentro bat izango da nik. Eta hor proiektu horretan ez da hori horrela planteatzen. Nik uste dut, ez dakit, menpekotasunari lotute ezin izango da diru laguntza eskatu. Baina, bueno, obra bat egiteko edo ez dakit zer, bai. Baina hori eguneko arreta zentro moduan ez da planteatzen. Baina behintzat orain arte ez dut hori, no? Kontzeptua nik uste dut, argi gelditu dala, zer nolako ibilbidea jorratu nahi daitekeen, bertan edo behintzat hori ahalbidetzea, bestelako ekimen batzuk ahalbidetzea bertan, eta beti ere begira, horixe, martxan ditugun, tailerrei, ez da, tailer horiek dagoz lotuta, horrelako zentroekaz, azkenean dire batez ere psikomotrizitatea, zera kognitiboak lantze aldera eta abar, eta espazio, anitza izatea, ez da, erabilera anitzerako. Eta, bueno, tartean hori bai komentatu izan dute nagusiek euren, batzarretan, eta ez dakit hori izango dan azken helburua edo ez, baina, bueno, bai tartean komentatu izan dela kontu edo gai hori. Ez dakit, batzutan realidade paralelo batzutan gaudela ematen du. Ez dakit. Bale, Carmen, berriro zozer nahi duzu aipatzeak? A ver, otra cosa. A los bares les ha llegado una notificación respecto a que tienen que bajar, o sea, quitar mesas de las terrazas y tal. ¿A qué es debido? No, que tienen que quitar mesas de las terrazas es hori ez da horrela. A ber, kontua da, egon izan direla kexa batzuk eta kexa horiei bide eman behar zaie eta berez, taberna bati, bakarrik bota beharrean, ikusirik ez dala bakarra, bota da, danei gogorarazpen moduan, kontsesio bat eman zala, udal langilea Bajatu zala bere sasoian, bueno, bajatu udaletik, ba, tabernetara aurreratu zala, ba, pixkat, ba, terrazen, ba, ampliazio edo gehitze hori, ba, nolabait marrazteko, adosteko lege barruan, eta bueno, ba, espazio batzuk dagoz izendatuta ampliazio hori egin ahal izateko eta kokapen batekin. Orduan, bueno, ba hori ez da bete izan hainbatetan, eta bakarrik da gogorarazpen bat. Kontua da, ba, agian batzuk atara dituztela, ba, mahai gehiago, eta okupatu dutela agian, ba, espazio gehiago. Baina helburua batez ere esan hori, ba, zonalde irisgarriak bermatzeko, ze, ba, bueno, ba, terrazaren batzuk kokatu dire, ba, oinezkoaren ibilbidean eta bestelako toki batzutan, eh? Orduan, hori da bideratu izan dana. Ez dakit argitu dizudan, Carmen. Nik ez da hemen eskuik eskatzeko, ez dakit non dekaten. Ordu, Es que he perdido la señal, me he perdido la... Hemen, bai. Oin bai, eskatu, bai, bai, Es que he perdido la señal, entonces no me he enterado de nada. Berriro errepikatuko dut, orduan. Berriro moztu egin da. Entzuten doztazu orain, Carmen? Sí. Y las mesas que ahora mismo hay, además, todos los bares entorpecen el paso. Bai edo ez, ez dakit. Ez dakit. Dago gogorarazpen bat. Dago gogorarazpen bat. Logikoki dago espazio baten kontzesioa eta Más que nada, la situación ahora hortik mismo aurrera. que llevamos. Sí, sí, pero quiero decir que ahora mismo, por ejemplo, con la situación que tenemos ahora mismo en Berriz, que tienen una, que dentro no se puede consumir, tienen que estar fuera en las terrazas. Yo creo que deberíamos de ser un poco más flexibles en ese aspecto, porque cada vez se lo estamos poniendo más, le estamos poniendo más trabas. Se le está poniendo más trabas, no le estamos poniendo nosotros, sino estoy diciendo en general, se está poniendo más trabas. Entonces, pues si la mesa en un bar, yo estoy diciendo hipotéticamente, no quiero decir que no sea así o que no se pueda hacer. Yo lo estoy hablando bajo mi ignorancia. Si una mesa está en una acera, no hay accesibilidad para la persona que va andando, pues colocarla en otro lado que sea un poco más para allá. No sé, algo de flexibilidad deberíamos de tener, por lo menos ahora mismo, como tenemos la situación. Porque es que dentro no pueden consumir. Tienen un horario. Sí, malgutasuna izaten ari gara, ez? Horrexegatik azaldu dut, edo nahi izan dut, zehaztea. Hau da, izan dala gogorarazpen bat, orokortasunean egin dana, zehaztapen edo gogorarazpen hau, egin behar izan zala tabernak zarratuta egon ziran epealdi aurretik edo justo tarte horretan, tamalez, tabernak zarratu egin ziran eta komunikazioa, prest zegoen komunikazioa bideratzeak ez zeukan zentzurik tabernak zarratuta zeudenean, ze jasoko zuten gaur jaso dutena eta Eta ai bala leche, zarratuta gagoz, zer eskatzen ari gaituzte. Ez zeukan zentzurik momentu hartan bidaltzea. Tamalez, zer gertatu zaigu? Ba, bideratu izan dala orain komunikazioa, hori, bideratzen da, korreoz, eta ziurrenik heldu zaie, gaur uste dut. Eta tamalez, berriz tokatu zaio, tokatu zaiona, ez da. Eta Jaurlaritzak jarrita izan duenez, araudi hori, oin gogorarazpen hori hartu da bestelako modu baten, eta ulergarria da, eh? Baina ez doa, ezer murriztera, baizik eta kontziente izatera, ezin daitezkela mahaiak edonon kokatu, bakarrik hori, eh? Eta hori horrela da, hau da, mahaiak ezin daitezke kokatu espaloia oztopatzen, hori besterik ez dauko, Carmen? Osea, hori da, malgutasuna mahaiak eukiteko eta zabaltzeko, nik uste dut izaten ari garela, baina logikoki, salaketak dagozanean, dagokigu ere bide ematea salaketa horiei. Bai, Carmen. Bai, a ber, itxaron, banoa, eh? Vale. Beitu, a ber, gauza bat. Ikusi eske begiratzen joan, konkretuki zenbatien gaudezan, zein intzidentzian gauden gaurko egunean, lehen begiratu dut zerbait aldatu bada, eta gaur egunko intzidentzia da, bederatzirehunekoa, ez? Eta badirudi, gero eta kasu gehiago ero agertzen direla, nahiz eta igual egon kokatuta familia konkretu batzutan, edo, bueno, da, nun edo zelan. Nik planteatu nahi dudana da, nik uste dut, herri moduan, edo udal moduan, behar bada komenigarria izango litzatekeela eskatzea kribau bat egitea berriz zen, Elorrion egin dan bezala. Osakidetzarekin hitz egin eta eskatu kribau bat egitea, ze nik uste dut horrela lagungarria izango litzatekeela, ez? Osea, gutxienez, ze badirudi oso zabalduta dagoela, osea, dagoela kutsatzeko arriskua berriz osoan, edo ez dakit zer, eta seguraski izango da askoz ere lokalizatuagoa daudela kasuak eta hori. Baina, bueno, kribaua bai laguntzen dau. Elorrion nik uste dut 2000 eta ez dakit zenbat egin zituzten atzo eta 5 positibo bakarrik, osea. Hiru, hiru. Eta, Hiru izan dire. 3 azkenean. Azkenean uste dut, 3 edo, ez dakit, ni behintzat irakurri dudanagatik, eh? Eh? Irakurri. Ez dakit zenbat. Orduan, nik uste dut komeni dala, ez, realitate bat ezagutzeko, ez, herriaren realitatea, osea, ze, claro, herri txikietan gertatzen da, ez, kopuru bat 6 igotzen diez, eta bo, 200 egiten dau gora. Eta 5 badauz, ba, ez gero ja gauz 1000 eta pikuen, eta, claro, horrela jarraitzen badugu, ba, laster gauz bi milen, ez? Eta, bueno, nik uste dut kribau bat eikie, bueno, ez dakit herritarrek parte hartuko luketen, nik uste bai, ez, ez? Eta, baina, bueno, lagunduko zuela, ez? Pixkate ikusteko benetan zelan dagoen herria, ez? Ez dakit zelan ikusten duzuen, baina, bueno, A ber, nik gaur bertan hitz egin dut, osasun sailekoekin, teknikoekaz, eta kontsultatzearren be bai gauza bera, ez da? Kribauarena, eta ni ez naz teknikoa, ni, ba, bueno, ikus dezaket edo soma dezaket, herritar moduan ere, baina horretarako dagoz, ba, adituak edo behintzat, horrela hartu beharko genituzke aditu moduan, batzutan gehiago edo gutxiago gustatu zaizkigu, ba, adituen, iritziak, baina adituak aditu, ez da? Eta emaitzak hor dagoz, ez da? Aipatu dugu kribaua, berez Elorrion, ba, konta izu, 2700etik eta 3 positibo bakarrik, ez da? Ba, bueno, ba, teknikoek esan beharko digute, benetan ikusten duten, ze badakit, ari direla esfortzu handia egiten, zerekaz, jarraitzen dituzten, kasuekaz, eta bueno, ba, uste dut agian hori be bide egokia dala, baina usteak uste dire, Osea, azkenean teknikoak ez garenez, agian, ba, bueno, ba, nik trasladatu diet, ba, gure ardura, eta udalaren ardura, ez, alkatearen ardura bakarrik, baizik eta udalaren ardura, eta horren harira, ba, ber zer, Eta esan beharko digute. Orduan, bueno, argi dago, aste honetan, aurreko astean, ba, pilatu direla kasu gehienak, pasa dan eguenetik hona, 6, 6, 8, 0, 7, eta, claro, ze gertatzen da? Ba, 14 eguneko epealdia kontutan hartzen denez, ba, nahiz eta orain bajatzen, agian bajatzen hasiko garen, esperantza hori litzateke, ba, hemendik astebete pasatxora arte ez garela irtengo, ba, bueno, intzidentzia horretatik, bederatziehuneko intzidentzia horretatik, are gehiago handitu egingo da hurrengo egunetan ziurrenik, intzidentzia. Ba, akumulatu hori daukagulako jada. Baina, bueno, ba, hurrengo egunetan, ba, argitu beharko da, eta gu be prest kribatu egin behar bada, ba, kribatu egiten dugu eta horrela bideratzen da, Baina nik uste dut beti ere, ba, euren, gomendio eta esanetara egonda, ez da. Bai, a ber, ni nabil, ni gauza bat da, adituek erabakitzen dabe, komeni dan, edo ez dan komeni, edo ez dakit zer, eta beste gauza bat da, go udal arduradun bezala, gure ardura edukitzea eta komentatze horrekin, ba, guk uste dugula, nahiz eta teknikoak ez izan, batzuk pixka bagara, baina nahiz eta teknikoak ez izan, ze ni benetan dinotzu ni Jonan Fernando baino gehiago dakit honetaz. Eta berak erabakiak hartzen dauz. Orduen, esango dut, gauza bat da, eurek hartzen dabez azken erabakiek hori argi dau, ez? Baina, guk udal moduen arduratute bagauz, bai eskatu ahal dugu, eta esan posible dan edo ez, eta eurek baloratuko dabe posible dan edo ez, eta hori nabil esaten, ez dut, guk ezin dugu inposatu kribatu bat egitea herri zen, baina bai dugu, jo, ba, guk uste dugu komeniko litzatekeela, ze, bueno, ba, nik uste dut herritarra lasaituko litzatekezela. Nik uste dut, kribatu batekin batez be, bueno, eta bestelan identifikatu egiten direlako, eta nahi badugu benetan, geratu, ez, intzidentzia hau eta ez gora ez joatea, positiboak identifikatuta badaude, horrek konfinatu egiten dira, eta beste orduan da, kribatuak bakarrik dira positiboak, identifikatzeko. Eta hori beti laguntzen dau, ez, identifikatu, asintomatikoak identifikatzeko baino ez da, kribau. Sintomatik ezenak, ero gaixorik dagoezenak horre daute identifikaute eta konfinaute. Eta orduan bakarrik da sintomatikoak, agian dabizenak eta virusa, ba, zabaltzen ari direnak identifikatu. Horretarako da kribau, orduan, bueno, ba, zelan intzidentzia nahiko altu edan, eta horregaitik, ez bakarrik intzidentzia gaitik, faktore gehiago gaitik, konfinauen gaituen, ez? Zeo zeatik konfinau gaituen, berriz, ez? 19 udalerritik bat berriz da. Ba, orduan, bueno, horregaitik esaten nabanik, igual udalak, ba, ardura moduen esan, ba, uste dugu, ba, komeniko litzakela. Baina, bueno, zuk hitz egin baduzu berarekin, nik eskertuko nuke halan da guzti, zuk dekozuzen komunikazioek osasun sailarekin, udal batzordeko jende, bueno, udala batzako jende guztiei komunikatu. Ze niri behintzat eta guri interesetan jaku osasun sailak esaten ari dan gure herriari buruz eta informazio edukitzea ezinbestekoa da. Bai, eta logikoki, hori nik uste dut horrela egin izan dugula, Nik, arratsaldeko 3:30 hitz egin dute, zera, ba, bueno, arduradunekaz, orduan, ba, bueno, ba, logikoki. Baina komentatu da, ez dakit, komentatu dabe, ero udalari galdetu diot, ero esan dotzie, udaltzainak egon behar direla, ba, zaintzen jentie ateratzen dan edo ez, ez dakit hori heldu dan udalera ero ez. Ero komunikatu dabe ertzaintza egongo dala, ero ez dan egongo, kontrolatzen jentea sartzen dan, ero urteten dan erretik. Hor, kontrolen bat egon behar da, udaltzaingoak dute bereziki egoera honetan edo ez? Ez, horren harira ez dozkue ezer, helarazi, badakigu ertzaintza bere lana egiten ari dala, eta bueno, berez, badabiz herrian zehar, lanketa bat egiten. Atzo ibili ziran ordu desberdinetan, eta bueno, ba, helarazi didatena da, ba, jarraituko dutela horretan. Baina kontrolik ez dozkue esan jarriko dituztenik. Bale. Ez, nik ikusi dut ertzaintza gora eta behera, eta bat aldera eta bestera, baina ez dakit zergatik. Ez dakit zergatik ibili behar diren herritik bueltaka. Bueno, Nik ulertu ahal dut, kontroletik sarrerak ero irteera, baina herritik bueltaka, osea, herritarrok gabiltza herritik, osea, konfinauta egotie herri zen ez da gure ezin, herritik ezin zarela mugitu, ordu ez zentzu deko eurek bueltaka ibilti herri zen. Bueno, ez dakit zergatik dau esan niri, ez tozta esaten mostazu dauz irteeretan, ba, jentia ez dakien urten edo sartu, kontroletan, bale, baina herritik bueltak emoten, zetako. Bueno, ba, bestelako gai batzuk edukiko dabez lantzeko, ezta? Bai. Ez que zuk esan duzu, badabiz hemendik bueltaka, lotute honaz, eta honaz lotute ez deko zentzuik. Lapurretak eta diezela, bueno, ez dakit. Baina konfinamentuaz behintzat, ez deko. Bueno, ez da heldu, osea, esan gura dut, gu konfinau egin gaitue, baina komunikabideetatik enteratu gara. Udalari ez zaio ezer heldu. Hala bai. Ez. Zu komunikabideetatik enteratu ni bezala? Ez, nik komunikabidetatik ez, irekiatik. Nik egunero 12:30etan egunero ikusten dut, edozein herritar sartu daitekeen moduan, eta zu be bai sartu zaitezke irekian, eh? Bai. 12:30etan sartzen naiz egunero. Bale. Egunero. Orlan, eta ni 9 eta batzutan aurreko eguneko eta gero oin sartu na berriro, osea, lehen behitu dutenien aurreko eguneko hauek. Ni be bai sartzen na. Ez dut esaten hori. Hori badakit, osea, eta komunikabideak edo hor, baina udalari heldu zaio zerbait esanez udal hori konfinaute dau eta neurri honek bete bitu, ez. Ofizialki ez zako heltzen komunikaziorik. Ez. Ofizialki, bai, Ez, galdera, eta, ba, ez dakit zelan, ez, komunikatzen dan edo, ez? Ez, ez dakit. Ez, horrexegatik, Carmen, berez, komunikatzen denean, herri bat, dagola, nolabait, konfinatuta perimetralki, ba, bidea da, ba, bueno, ba, ezarrita dagoena, ez da? Ba, dekretu zerrendan edo resoluzioan agertzen bada herria, tal, eta gero, ba, bueno, ba, larrialditako zerbitzuek bidaltzen dotsuen mezutxo bat, esanez, herria badagola itxita, bueno, hori izan da komunikazio ofiziala jaso duguna. Bale, bale, hori da galdera, ze esate baterako ni lehengunean ikusi naban, atzo, martitzena da gaur atzo, Muskizen esate baterako udaltzainak hau esan, kontroletan irteera eta esan, udaltzainak hau esan. Ez ertzaina, baina udaltzaina bai. Eta orduan ikusten duzu hori eta ez dakizu, heltzen dan udalera esanez eta zuen esku geratzen da kontrol hori, edo ez. Ez dakit hor, da galdera, ez jakinta, ez dakit nola funtzionatzen dan. Ez dakit herri bakoitzak erabakitzen daben gero hori, betearazteko neurrizek hartu edo ez, edo utzi eta bueno, bakoitzak egin daizela, ero ez dakit, eta badirudi dala eurek komunikatzen dabe orokorrien ze herri dau esan, eta gero ja bakoitzak, ez? Eta gero ja herri bakoitzak segun zenbat, zibato edo, ba, hobeto ez hartua. Bina. Vale. Vale, vale, ez galdera bat zan bakarrik, osea, ez da, Vale, vale. Vale, ba, bueno, harremanetan jarraituko dugu, eh? Eta, bueno, zeozer komentatzen badoztie, ba, nik bai azaldu diet gure ardura eta esan bezala hori, kribatuarena, ba, eurek baloratzen badute egitea, ba, gu prest gagozala horretarako. Baina, bueno, ba, arlo teknikoak esan beharko du hori. Nik alderatzen esaten dut, nik uste dut eskatu egin behar nuke, osea, udala gurako leukela kribau bat eki berriz zen, identifikatzeko asintomatiko. Eta listo. Baina, bueno, hori da gure iritzia. Vale. Ba, bueno, Eba. Ez badago besterik. Bale, ba, bukatutzat ematen dugu bilkura. Eskerrik asko. Venga, agur. Bai, zuri gero arte. Agur.